aurkezpena egingo dut eta ikusi da zenbaki borobiletan gabiltzala. Horretik azpimarratu nahi izan dut 9 urte diela. 10 ere borobilan izateke, baina 9 atsegin hau egin zen. Eta kontatuta 12. dela baita ere zenbaki nahiko borobila. 50 urte euskara batua ezarri zala, ezarri zala, bai, bidian edo gizarteratu zala, eta 100 urte euskal zainia. Gordon, zenbaki borobilek beti ematen duten atseginarekin, zenbakien bidez, zenbaki numerologiaren arteak erabiliz egin nahi nuke aurkezpena. Begira, 9 zenbakia eta tarotean ermitaua dana, simbologian garbi dago, uniberso bat adierazten duela. 9 litzateke, zirkuluri zirkul, azkeneko zirkulua eta unibersoa, eta uniberso jakituna, hobekien adierazten duela. Eta duela 9 urte, aldizkari hau goguan hartu eta egiten hasi ginenean, nire helburu nagusia eta hau da, eta guain esan dezaket, eta uste dut ondo bete dela, nire helburu nagusia zen euskal sorkuntzaren, ez bakarrik literaturaren esaten da bezala, ez sorkuntza orokorraren, sortu ditute argazkilariak, sortu ditute pintoreak, sortu ditute maketagileak, sortu egiten dute idazleak, poetak. Euskal sorkuntzaren uniberso hori, horren lagin bat, 1500 orrialdetako lagin bat suertatu dena, horren lagin bat argitaratzea eta plazaratzea esanez jaun Andriak, etorkizuneko jaun Andriak ere, hau zen euskal sorkuntza 21. mendearen hasieran. Iruditzen zait, egila bada egunen batian, halako aurrera aterako diren gutxiak, ez dakiz zer erketa atomikaren ondoren, hasiko direla begiratzen zer dagoen, zer gelditudan, ze arrasto, nik uste dut garbi, erlea irakuriko badute, etorkizuneko ikusiko luketela, berriro diot eta azpimarratzen dut, zertan zen euskal sorkuntza 21. mendearen hasieran, hori da. Beraz, lagina esaten dudanean, etxe honetan bertan, baino gehiagotan aipatu dudan, eta asko maite dudan poeta baten hitzak ekartzen ditut gogora, William Blakenak, idatzita utzi zuen ikustazu mundua ondarrare batean, ikustazu zerua lore batean, ikustazu infinitutasuna eskuaren aurrean. Hau da lagina, hau da esku aurra, hau da ondarrarea, eta hemen 12 ale horietan hor dago lagi hori, ondarrare hori, eta hori dago gure unibersoaren adierazpen zabal bat. Hori uste dut lortu dela, eta gaur esan dezake dela hori dan bezala. Hakina, tarotean 9 zenbakiak ermita bat du. Bestela esan da, eremita edo anakoreta hori da bakarra daian bizidana. Eta dauneko onartzeko egoeran gaude badakigu, hain zuzen, 1 milioi hitz egiten ez duten hizkuntza batean ari garela. 1 milioiek irakurtzen ez duten fikzio, poesia, pintura, horretan gaudela, mundu horretan gaudela. 1 milioiek irakurtzen ez duten argitalpen mota bat erabiltzen dugula, aldizkaria. Hori, badakigu, hola jokatzen duenak, baita ere aldi berean lortu dezake uniberso adieraztea, baina baita ere jabe izan behar du, aizue ermita gara, eremita gara, anakoreta gara, eta esan berri gabe ere desertuan ari gara predikatzen. 12. zenbakia tarotean
eta frantsesez esan da askoz suabeago gelditzen da lepandi, ez urkatua, edo zintzilikatua. Eta gainera, ikusi duzu irudi hori, eta badakizue, lepandi edo zintzilikatua eskegia, hori azaltzen da buruz behera, txonkatiletatikan harrapatu edo eutxia, eta buruz behera, eta esku lotuta dituela, eta hori da nolabait mundu alderantzizko baten simboloa, ez. Eta aipatuta aldizkari bat egitea, euskaraz egitea, fikzio, poesia, pintura, hori aintzat hartzea, hori dala, ez bakarrik egoteko bidez zuzen bat, bada baita ere pandideo zintzilikatua bizitzeko, alderantzik bizitzeko, oso bide xamurra baita ere, ez? Horrela azten dana euskaraz idazten, aldizkari batean, eta fikzio eta poesiekin azten dana, eukiko du beti buruz bera dagoenaren ajeren bat. Eta ez ditut asko aipateko, bakarrikan bi aje aipatu nahi dut, beti enukerai usatu, baina uste dut mezu batzuk esan behar dira. Gaur egun aldatu egin da kultur industrialen estrategia. Era bat. Lehen, desertu batean jokatzen zuen baita ere, danak predikatzen zuten desertuan diktaduran, esate baterako zuk aipatu duzun gai hortan. Baina gaur egun ez da hori, gaur egun da oiana. Gaur egun kultur industriak jokatzen du inbaditzailearen logikarekin. Eta beraz, dena inbaditzen du. Dena inbaditzen du, kasu honetan esan nahi du, inbaditzen ditu Bilboko liburu dendak, inbaditzen ditu Euskal Herriko Erratiak, telebistak, dena inbaditzen du. Eta beraz, ikustezin bihurtzen dira, buruz bera, alderantziz, diharduten guztien lanak. Esan nahi dut euskarazkoa, zalantzarik gabe. Esan nahi dut errea, zalantzarik gabe. Nire honek, naiz eta oso hurbiletik ezagutzen dudan, aleginak eta bi egin behar izan ditu askotan, duten ikusian izateko. Milioika, hori da, inbaditzaileak, milioika liburu, aldizkari, jarri dituztelako gainean, inguruan eta bat. Hortaz oso jabetu da bardugu, ze hori etorkizunean biderkatu baizik zaingo. Bai? Horrek baita esan behar dut, eragin bera du, beste buruz berako langile o jardu, esate baterako poesia idazten dutenak, zein nahi hizkuntzetan dalare, edo saiakera egiten dutenak, eta baitenak, ikustezin bihurtzen ditu, esan bezala, inbazio delako horrek. Nik hau zut esaten gero, inork galdetu dezan, baikor naizen oezkor. Zer, psikologia, normalean etxeako uste dut, aldarteak etxean kontatzen ditut, baina ez kanpoan, uste mona dela, higieniko dela. Hau bakarrik esaten dut, gogoan hartz dezagun, gurea bezalako, buruz berako, jardunak behar dutela beste bide asko zabaltzeko. Euskal Herrian behin da gero esan dut, hori da zuzenekoa, hori da antzerkiratu egin behar dugu gure kultura, eta joan behar dugu herriz herri, joan behar dugu auzo, joan behar dugu gure irakurketak egiten, gure poesiak azaltzen, gure kulturaren altxorrak asko dira erakusten. Eta hori ez bada egiten, eta dirua joaten baldin bada. Estadunetan, subestadunetan, juten baldin bada, ez dakiz ze erretenetatik, propaganda, publizitate, ez dakiz ze, hor, mendikan, 20 urtea, behatziloi, uniberso hori, zirkulu hori, ez da izango behatzilean, uste jetxiko gala, irura, edo horrela, gestu maia, bai? Hoi oso gaur bizune. Bestea da, nik erlean, ez dut esan gabe utzi naiz, ze nola esan, naiz erabatera bat zuzena eta zintzoa ere, baita ere esan beharra daukat, buruz bera gabiltzanak eta gero bakarrituta gaudenak eta bakanduta, zorionez ez dugula, barkatu, zoritxarrez ez dugula izaten gure, nola esaten
eta desertu horretan, gure txoko horretan ez dara aparteko laguntzaik, aparteko kidetasunik, anaitasunik, lagunik. Eta gaur da eguna, eta esaldi egingo dut, eta iso, gaur da eguna, 1500 testu, tartian bereziki aldizkari honetarako, Simus Gili bezalako poetak, nobel sareak eta idatzitekoak, zehazki honetarako egindako, ez dakit zenbat lan erabe askotakoak, pintoreak, zumeta dala, ez dakit azpilikueta dala, hori dela egin dugu, 1500, ale, bederatzi urte, eta euskal kulturan, euskal mediotan, euskal publikoki inork ez du hitz on bat esan aldizkari honi buruz. Eta hori da, anakoretak nozitu behar duen beste estigma bat, o beste eraso bat baita ere, esan nahi dut, ez da bakarrikan, kanpoan, inbaditzaileak, ez, barron ere, beste oxigeno bat beharko edo ez daukaguna euskalduna, ez? Eta bihurtzen duena ez unibertsoa, ez eta unibertsoa provintzi bihurtzen duena, ze etxe barroko edo txokokeri eta horiek provintziako ezaugarriak dira eta ez dira mundukoak, ez dira unibertsalak, ez dira William Blake ere mereziko lituzkena. Eta 50 urte dira, 50 urte Euskara Batuak, zeitu, pensat zenbaki guztik, esango ditu, 50 urte dira. Bigarren tarotean, txikian, 50 da sentimentuan ki, da maitasun sakon batetik datorren adiskidatasun hori, ez? Bueno, nik uste dut gure 12. ale honetan, benetan oso nabarmen gertitu da ze maitale ona, ze enamoratu ona eduki dituen, ze maitasun sakonakin maite izan zenbait jende hizkuntza, gure hizkuntza, hartutako hizkuntza. Esan mundu azkue, esan genezake Pierre Brusen, esan genezake Agirre, esan genezake Krubi, Aresti, Txillardegi, esan genezake baita ere, eta ipatu nahi dut bereziki, hilberria dalako, zendu berria, Txema Larrea, ez? Berari egiten dugu alde honetan memorian hori. Bueno, esan nahi dut, alde batea, 12. honen ezaugarria da jende hori atera dugula, gero bere argazki, bere eskuizkigu, bere barnekotasunekin atera dugu. Eta hori niretzako garantzizko gauza da, 50 hori tarot txikikoa da, indarra da ez du beste bezalako indarrik, baina ondo da mezu hori ere zabaltzea ez, markatu danak ez dira indiferenteak hizkuntzarekiko, are gutxiago etxaiak asko dira oso enamoratu benetan zintzoak, eta Krubi ere, zuk, Xabier Quintalak egin ditu, halako erretratua. Bueno, hori da 50 eta 100 urte titulari euskatzain diak bukatu nahi nuke bat, esan ez 100 urte hori. Egin esan ahadun nuen begira eta egun zenbakiarekin gauza asko, gauza zuzenik dana tirua zitzen dituzute. Eta hor dugun aukitu dudan aipagarri gozara da Abrahamek 100 urterekin guraso izatea lortu zuela. Eta hori da ezinezko zerbait burutu zuela. Eta hori irakurri eta batu zait hemen Bilbon garaiarretan ibiltzen da Andre batek beti ikusi orduko bere Espainia eta etortzezan aurreneko esaldia zen ezina ekinez egina, beste ditu izaten. Eta hor dut pensatu dut baita ere, Euskaltzaindiaren historia begiratu ikusi ez dela dena gaurko unian bezala, bezik eta izan dela benetan historia eta arkaitzetan ibili dela. Baita ere, hori ere posteko kontua da, zer batzutan ez da beti galtzen, beti ez da galera, batzutan, egungarren horiek, ezinezkoare egiten da benetako, edo zite reala, edo dana dela. Zenbaki gehiago daude, uste dut infinitoak dira.
baina ez guztietaz ezin dut hitz egin, eta uste dut lauroekin egin gola aurkezpena. Nahi bat ez zerbait galdetu, ze jende berriare badago hemen, poeta gazteak daude, beti bezala. Ni alegin du naiz, hau da, ez da zenbakiz kanpora esaten dut, alegin du naiz beti Euskal Herrian iruditzen baldin zaila norbait sortzaileen baten merezizula bintzat, izenez egotea, hori argitaratzea eta hala izan da, eta oraingoan ere berakurriko ditut, nahi baduzue, ale honetan justu atera dira persona gazte, idazle gazte eta berriak, esan barko nuke Beatriz Txibiteren poemak atera ditugula, edo, Teri Lastorzara ezagunagoa da, Amaia Iturbideren poemak atera ditugula, eta Gariko Ezkelerrek idatzi duela oso artikulos sentitua nola ez bere aitari buruz, Enrique Kenere buruz, Asier Larresearen poemak ere baditugula, Xani Rodríguezen testu bat ere badugula, erreskatatu dugula, Garbine Ubedaren pui bat ere bai, gero foroak egon dira, Tonaga, Juan Luis Zabala, Nora Lorrenbide, eta gero euskaltzainak, eta Rufino Iraolari ikusten dut hemen. Hori da, badago Rufino Iraola, eta dago Beatriz Txibite, eta dago Garbine Ubeda, eta dago Txani, eta dago Aureli Arkotxa, eta oso jende desberdina. Hori ere, bakoitzare, ale bakoitzare, behortan, unibertsiteti bat, dala iruditzare.